Beste gauza Egunon, eta ongi etorriak Donostiara, ongi etorriak Bito Eugenia Antzokila, ongi etorriak batzar honetara. Harrera egitea tokatzen zait, eta hasiko naiz esaten ohore badala Donostiarentzako batzarra hau gaur hemen ospatzea. Eta ohore bada benetan beharrezkoa dalako udalbiltza herri honetan. 89an hasi izan lan hori, begora berak izan zituenak, gaur hemen, birmoldaketa baten ondorioz, lan bat egin da gero, batzar honetan konfirmatu egingo da. Nolabait, hasi nahi nuke esaten, eskerrak eman nahi izkiogula, bai 89an ibilitako jende guztiari lan honetan, eta bai orain ibilidia nahi. Eta eskerrak eman eta gero nahi nuke mezu bat zabaldu, aprobetxatuz aukera hau. Eta da, orain dela 2 urte, ziurenik, hemen zaudeten asko eta askok, etzen nuen esperoko, ez da imaginatu ere, gaur hemen egongo zinatenik. Eta 2 urte hauetan, izango zian, egunak gogorrak, latzak, baino baita politak ere. Eta gaurkua egun polita da. Gaur Euskal Herria eraikitzen nahi gea, eta gaurko eguna historian markatuta geldituko da. Ni bakarrik esan nahi dizuet oso ondo ari zaretela egiten, Euskal Herria eraikitzen ari gera, danon artean, eta nolabaite bialdu nahi izkizuet nire zorionak eta txaloak eta animoak. Eutsi goiari danok, segi lanean, eta mila esker, besterik ez. Bueno, atzerapen pixka datekin, baina egunon guzti hori. Igor Eguren naiz, Ordiziako alkatea, eta gaur udalbiltza berrantolatzeko taldeko sustatzaileekin batera udalbiltzaren berrantolaketa hau aurkeztera gaturkizue. Mailan dauden beste lagunak banan aurkeztuko nizueke, baina ordulariari begiratuta kasi hobe izango da aurrera egitea. Guztien izenean eskerrik asko, gaurko hitzordura etortzeagatik. Eskerrik asko Juan Carlos Izagirre Donostiako alkateari, egin digun harreragatik eta aurreko egunetan ere eman digun tarteagatik. Ezer berririk ez dugu aldez aurretik esango, baina bai gutxienez azpimarratu udalbiltza Euskal Herriko udal eta udal hautetxien biltzarra dela, eta gaurko batzarra udalbiltza hori berrantolatzeko deitu degula. Osoko bilkura garrantzitsua da guretzako, Juan Carlosek esan duen bezala, Euskal Herriko instituzio nazional bakarra delako udalbiltza hau. Komunikau da, agian, labur bada ere, pixka bat orain arteko prozesuen ibilbidea azaltzea, duela 2 urteko udal hauteskunden ondoren, 2012ko martxoan abiatu ginen proiektu berritzaile honetara, 27 hautetxik jakinarazi zuten, 7 herrialdetako 27 hautetxik prozesuarekin bat egiten zutela, eta hortik abiatuta iazko uztailean talde sustatzailea sortu genuen gaur arte ekarri gaituena. Azaroan iragarri genuen, gaur izango zela udalbiltza berrantolatzeko batzarra, heldu da martxoaren 2 eta horretan gaude. Orduan, azalduko dizuet labur gaurkoa zertan izango den, guztieri banatu zaizue sarreran gaurko batzarraren gaiordena eta lan hildoa.
Esan ataletan banatuko degula, lehenengoa udalbiltza zertarako, horri erantzuna emateko gaia izango da, eta honek ere bi atal izango ditu, alde batetik Euskal Herriaren diagnosia bat, bideoan erakutsiko duguna, eta hautetxien ekarpenen aurkezpen bat baita ere, inkesta batean jasota dagoena. Eta eragileekin izan ditugun bileren aipamena egingo dugu. Eta bestaldetik lehenengo atal honetan udalbiltzaren lehentasunak azalduko ditugu. Inkesta horien irakurketatik proposamen gisa dakazkigun lehentasunak eta ondoren lehenengo atal horren bozketa egingo da. Bigarren gaia, funtzionamenduari dagokionez, barne araudiaren azalpen bat egitea eta bozkatzea, hirugarrena, zuzendaritzaren osaketaren aurkezpena eta bozkaketa, eta laugarrena, udalbiltzako behin-behineko zuzendaritzaren lehendakari berriaren hitzaldia. Beraz, gogoan izan 3 gai izango direla bozkatuko ditugunak, lehentasunak, funtzionamentua eta zuzendaritza, eta batzarreko mailak jakinarazitako tarteetan ere bilkuran zaudeten hautetxion ekarpenak jasotzeko unea izango da. Puntu honetan esan, udalbiltza berak ahalbidetiko dituela eztabaidarako eta hausnarketarako foro berriak, eta gaur kontutan hartu behar degula ordu erdiko lan jardun bat egitera goazela, orduan saiatu behar dugu aldala orain arte egin diren ekarpen horiek ez errepikatzen eta berriak baleude harin tratatzen biltzarra ez dedin 3 ordutara joan. Batzarraren aurreikuspenaren arabera esan dut, ordu eta erdi iraungo du, euskera hutsez egingo dugu maitik, baina sarreran adierazi dizuete, arazorik leukakenarentzat itzulpena dagoela, eta besterik gabe nik uste dut egokiena hastea izango dela. Lehenengo gaiari dagokionez, diagnosia, inkesta eta eragileekin izandako bilerak eta lehentasunen inguruko irakurketa, Euskal Herriaren diagnostiko batekin hasiko da, gaindegia behategiak egindakoarekin, eta hori azaltzeko dana hitza izan ez dadin bideo bat prestatu dugu. Euskal Herriko eragile instituzionalok geure den eginkizuna dugu eskutan. Euskal Herriak herri gisa iraun dezan hausnartu eta bideak jartzea. Udalen mugimenduak lan handia egin izan du azkenengo mendean horretan. Hor dira une garrantzitsuak. 1931 Lizarra. 1976 Bergara. 1989 Bilboko Euskalduna. Udalbiltzak azken dozena bat urtean 2 espresio izan ditu, eta hori berrantolatzera goaz. Ekimen eta proiektu onak garatu izan dira, aintzat hartuko ditugu aro berrian. Gaur egun, non gaude ordea? Zertan da Euskal Herria? Zer egin behar du herri izaten jarraitzeko? Zein dira lehentasun estrategikoak? Ez dira erraz erantzuteko galderak. Zorionez, azken hamarkadan egindako bideari esker, egun inoiz ezagutu ez dugu xehetasunez ezagutzen dugu Euskal Herria. Euskal Herria, Europako ardatz nagusi batean eta Atlantikoaren itsasegian kokatutako herria da. Gure kokapen geografikoak munduko atea zabaltzen digu Euskal Herritarroi. Balia dezagun bide hori munduan herri gisa agertzeko. Munduko aniztasunarekin harreman estuan hazitako herria izan arren, euskal identitatea, bakarra eta berezia, oraindik jazarria eta gutxietxia da. Euskaraz mintzatzea edo eskolatzea, edota oinarrizko zerbitzuak euskaraz jasotzea, auzitan daude. Baina ez dira falta lan horretan engaiatutako pertsonak eta erakundeak. Naiz eta Euskal Herrikoa gizarte aurrerakoia izan, gure nazio sentimendua ez ezaguna edo gutxietxia da, bere herritar askorentzat eta munduko eragile gehienentzat. Asko dira euskaltasunaren irudioker bat medio, bere euskal identitatea ezkutatzen dutenak. Euskal identitatea eraginkortasunez hedatzeko denon arteko lana beharko da.
gure identitatea eta naziotasunarekiko sentimendua auzitan baldin badira, ez da guk hala nahi izan dugulako. Herri desegituratua gara. Indarrean dauden ordenamendu juridikoek gure lurraldea eta herritarrak bereizten dituzte. Ezin elkar hartuta bizi, ezin herri bezala agertu. Eginkizun garrantzitsua dugu herri gisa egituratuko gaituzten bideak urratzen. Kontzentrazio handiko lurraldeen ondoan, usten ari diren lurraldeak ditugu. Euskaltasuna ihes doakigu, hainbat lurralde ustutzen diren bitartean. Lurraldetasuna herri ororen oinarria den aldetik, ezinbestekoa zaigu gure egituratzea. Eremu guztiak bizi berritzea, Euskal lurraldean bizi eta lan egin ahal izateko bideak eraikitzea. Munduan formazio maila handieneko gizarte bat izan arren, zahartonetako bat gara. Eta halaber, langabezia arazo larria bizi dugu, 15%koa. Gizon eta emakume prestuak langabezian bizi edo erbeste ekonomikora doaz. Ezinbestekoa zaigu, gure gizarteari formakuntza indartsua ematen jarraitzea. Lana sortu eta lurralde guztiak herritarrez eta aktibitatez bizi berritzea. Garraio, komunikazio, ikerketa, formazio edo berrikuntza alorreko azpiegitura indartsuak ditu Euskal Herriak. Azpiegitura horiek, ordea, ez daude herri bat egituratzeko pentsatuta. Lurralde desorekak eta ordenamendu zatikatzaileen baitan gauzatuak izan diren aldetik, lan garrantzitsua dugu egiteko norabide berri bat bilatzen. Euskal Herriak herri gisa iraungo badu, bide berriak asmatu beharko ditu bere herritartasunari eutsi eta munduko egoera berrietara egokitzeko. Udalbiltzak sortze beretik xede izan zuen Euskal Herria zertan zen jakin eta ezagutzera ematea. Gaurko honetan ere, konpromiso hori berretsi nahi dugu. Euskal Herriaren oinarrizko datuekin hasi eta diagnostiko zehatza burutzeare ekingo diogu. Horren guztiaren berri emateko, Udalbiltzaren webean gune berezi bat duzue, denborarekin zabaltzen eta hornitzen joango dena. Zuentzat da, herrigintzan eta naziogintzan lagungarri gerta dakizuen. Euskal Herriari, herri gisa bizitzen eta garatzen lagunduko dion prozesu estrategikoa sustatzea bere egiten du Udalbiltzak. Egun hon eta mila esker. Guztion artean eraikiko dugu Udalbiltza. Guztion etxea da helburua. Horregatik, berrantolaketa lana prozesu parte hartzaile baten bidez egin behar zela argi ikusi genuen lehenengo momentutik. Lehenengo lana, atxiki zareten alkate eta zinegotzien iritzia biltzea izan da, eta horiekin batera, eragile sozial eta sindikalengana ere jo dugu nola ikusten gaituzten adierazteko. Komentatu dizkizuedan datuen berri izango dugu nire atzeko PowerPointean ondo azalduta. Zuen erantzunak jasota eta aztertuta Euskal Herriaren alde lan egiteko gogo bizia duzuela argi ikusi dugu. Eta hori, pozgarria izateaz gain, hemendik aurrera, egin behar den lana guztion artean zehaztu eta banatzeko arazorik ez dugula izango adierazten du. 1200 galdetegi bidali genituen eta horrelako prozesuetan normala dena baino erantzun gehiago jaso ditugu. Erantzunek baikor izateko aukera ematen dute. Izan ere, erantzunen arabera, abertzaleok oso presente izan dugu Udalbiltza 1989tik ona. Eta gainera, gure erakunde nazionalaren ezagutza ona dugu.
Dena den formakuntza eta informazioa eskatzen duzue eta hori nolabait bederatekoa dugu. Era bereran, gehienok 2000 urtean bi adarretan banatutako erakundea berriro bat egiteko nahia agertu dugu. Erakundearen izaerari buruzko datuaz gain, udalbiltzaren jarduerari buruz ere jaso ditugu hainbat datu. 1989tik udalbiltza batuak eta ondoren bi adarrek hainbat ekimen garatu ditu. Ezagunenak eta lehentasun bezala aipatu dituzuenak, erakunde nazionalarekin lortu nahi ditugun helburuen isla da. Kohesio fondoa eta ena dira ezagunen eta beharrezkoen artean aipatuenetakoak. Gure nortasun nazionala eta lurraldekotasuna landu duten bi ekimen alegia. Horiekin batera, nazioarteko konferentzia, eskubideen karta, udalen arteko saretzea, udalekuak, diaspora eta euskal kurrikuluma. Euskal herriaren izaerarekin egin genizuen hurrengo galdera ezinbestekoa da. Zein izan behar du udalbiltzaren inplikazioa ziklo politiko berrian? Erantzun gehienek, udalbiltza ziklo politiko berrian eragile proaktiboa izatea nahi dugula azpimarratu dute. Prozesu politikoa aztertu, bere garapenaren inguruan lan pedagogikoa egin, sektoreen arteko adostasuna erraztu eta prozesuarekin zerikusirik duten ekimenak udalerrietara eraman behar direla erabaki dugu, erabaki duzue, zuen erantzunen bidez. Udalbiltza guztion artean egin nahi dugula esaten hasi naiz. Horregatik, barne antolaketa ere denon ekarpenen bidez egitea beharrezkoa da. Argi dugu guztiok, herritarrengandik gertu egongo den erakundea izatea nahi dugu, parte hartzailea eta genero parekidetasuna errespetatzen duena, erakunde ireki eta gardena, eta guztiona izateko alderdikerietatik kanpo mantenduko duguna. Orain arte, zuek eta guk guztion artean egindako parte hartze prozesuaz aritu naiz. Hainbat gizarte eragileekin egin ditugun bileren inguruan berriz, oso harreman aberasgarria izan dela esan beharra dago hasteko. Gure eskerronik beroena gurekin bildu diren guztiei. Kontseilua, ELA, LAB, ikastolen elkartea eta giza eskubideen behatokia guztiei mila esker. Hartu gaituzten guztiak elkarlanerako prest daude. Eta adierazi digutenez, oso pozik daude udalbiltza lanean ikusteagatik. Eta horrek esan nahi du guztiek ahalmena aitortzen digutela. Beharrezko tresna garela uste dute. Arrazoi dutela erakutsiko diegu. Guztion artean, Euskal Herria nazioa dela uste dugun guztion etxea bihurtuko dugu udalbiltza. Mila esker. Orduan, batzarreko gaiarekin, urrengo puntuarekin jarraituz, Maitane Nerekan, Getxoko zinegotziak, udalbiltzaren talde sustatzaileak prestatutako lehentasunen inguruko azalpena emango digu, proposamena izango da, eta ondoren ia Iratxek eta Maitanek aurkeztutako bi puntuien bozkaketara pasako gara. Kaixo, egunon, lehenik eta behin, apuntetxo bat egitea lehenengo, azaltzea oso mardula ematen duena orain azalduko duguna, eta oso mardula da. Gobernu plan baten barruko lehentasunak azaldu behar ditut, edo ardura hori egokitu zait.
Eta esatea denontzat argi izateko hemen gaur denboragatik aurkeztuko duguna lehentasunak besterik ez direla eta lehentasun hoien laburpen bezalako bat, baina noski horren atzean lanketa sakonago bat dagoela. Lehentasunak hemen ikusiko dituzue gero, baina aipatzea pizkat kontestualizatzea zelan definitu ditugun hauek, ez direla eserezetik etorri. Alde batetik, aipatzea talde sustatzailearen barruan azpitalde bat egon garela 3 hilabetez, gobernu plan hau eta lehentasunak definitu nahian zuei gaur hemen aurkezteko eta zuen ekarpenak eta zuen bozka noski jaso ahal izateko. Esatea, hauek egiteko hainbat gauzak hartu ditugula kontuan, alde batetik 1989an udalbiltzaren sorreran finkatu ziren 5 printzipio nagusiak, Euskal Herria nazio bezala aldarrikatzea, egiturak eta politikoa, nazio eraikuntza bultzatzea, udalerrien arteko harremanak bultzatzea eta nazio artean Euskal Herria nazio gisa aurkeztea, hoiei erantzuteko pentsatuta dauden lehentasun hauek, eta beste aldetik ere nire aurretik hemen ondo iratzek azaldu dituen inkestak, eta hasieran ikusi dugun bideoa edo Euskal Herriaren diagnosia ere kontuan izan dugula. Hau da, udalbiltzak izan behar dituen lehentasunak definitzerak orduan, lehenengo jakin behar genuen zer nahi zenuten, edo zer ikusten zenuten zuek lehentasun bezala, eta fin ibili zarete zuen erantzunetan, interesa erakutsi dozue, eta beste aldetik ere, ze egoeretetik abiatzen garen 2012-2013 honetan, ez? Ze egoeretan dagoen Euskal Herria. Hori guztia kontuan hartuz, 5 atal ezberdinetan banatu ditugu lehentasunak. Lehenengoa lurralde garapena eta kohesio sozioekonomikoa sustatzea izena jarri diogu. Eta horretan Euskal Herrian desorekak gainditzea denek edo gehienek definitu duzue lehentasun bezala. Desoreka horiek galditzeko Euskal Herria sendo bat nahi dugulako, zeintzuk izango dira baliabide praktikoak. Alde batetik nazio diagnostikoa, hemen hasieran gaur aurrera pentso bat edo hartu dugu, baina uste dugu nazio diagnostiko hori edo nazio eraikuntzarako behatoki bat sortzea konstantea izan behar dugula, diagnostiko bat jarraipena daukana eta iraunkorra daukana jakiteko zein den Euskal Herriaren egoera. Beste alde batetik, gizarte kontseilu bat sortzea ere lehentasun bezala definitzen dugu, beharrezkoa delako sektore ezberdinetan lanean dagoen jendea, hau da, hezkuntzan, sozioekonomian, eta bar lanean dagoen jendea hartu, eta nazio ikuspegiz, denbora guztian jende hori elkarlanean sarean izateko aukera. Eta horretatik abiatuta tresna praktiko bat edo tresna batzuk definitzen dira lehentasun bezala. Batzuk aski ezagunak direnak udalbiltzaren jardunean martxan egon direlako. Lehenengo Euskal Garapen eta Kohesio Fondoa, Euskal Herria orekatu bat nahi badugula, behar dugu Euskal Garapen eta Kohesio Fondo bat bere momentuan martxan egon zana eta ezaguna dana. Udalen zerbitzuen arteko sarea, askotan gure burua usteak udaletan badakigu errezagoak izango liratekela baldin eta ondoko herrietan Euskal Herriko beste herri batzuetan zer egin den ezagutzen badugu, ez? Orduan sare hori sortzea beharrezko edo lehentasuna ikusi da. Euskal Herri mailako garapen agentzia. Diru laguntzetarako eta elkarlanerako nazio deialdiak ere lehentasun bezala definitu ditugu, eta larrialdirako diru poltza batzutan egoera larriak bizi ditugunetan sektore ezberdinetan beharrezkoa delako herri bezala irantzuteko tresna bat izatea. Hori lehenengo atalean. Bigarrena, Euskal Herrian nazio egituratzea laguntzea, guztiz lotuta udalbiltzaren 5 printzipioekin. Horretan, noski, inposatzen diguten zatiketa politiko administratiboa gainditzeko tresna praktikoak behar ditugu. Lehenengoa edo lehentasuna udalbiltza bera garatzea, ez? Lehenengo nazio erakundea denean, honen garapena nazio egituratzean lagunduko du nola ez. Horretaz gain, gizarte
alorreko nazio mailako egiturak eta sektoriala bultzatu behar da. Badago jende asko lanean dagoena, badago jende asko mugitzen ari dana, baina hori antolatu eta egituratu beharko genuke, eta adibidez aholkularitza teknikorako bulegoak sortu, nazio eraikuntza horretan, jada zeinbat kolektibok elkartek eman dituzten pausuak ezagutzeko, eta horretan ere garatzen edo aurrera egiten joateko. Eta hirugarrenik, Euskal Herria eremu gisa ezaguterazteko ere, beharrezkoak dira, mapak, datuen bildumak, eta bestelako tresnen garapena. Eta horri ere lehentasun bezala ikusten da. Hirugarren blokean, herrien arteko saretzea sartzen da, hau ere batzuentzat behintzat aski ezaguna izango da, hurbiltzen plana agian izango dozue buruan. Udalen arteko senidetzeak ezagunak dira, baina uste dugu udalbiltzatik lehentasuna dela hoiei nazio dimentsioa ematea, ezta? Lehenik eta behin, dauden esperientzien bilduma osatzea, badakigu herri askotan garatu direla, bai udaletatik, zein herri eragiletatik senidetze ekimenak, baina horiei nazio ikuspegia edo nazio mailako dimentsioa ematea beharrezkoa dela, ez? Adibidez, bai Ipar Euskal Herriko, Nafarroako, zein Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako hirukako senidetzeak bultzatuz, adibidez, eta sare filosofia hori landuz. Laugarren puntuan, naziotasuna da, hori ere guztiz lotuta 5 printzipioekin, eta ikusten dugu beharrezkoa dela herri honetan, eta udalbiltzak lehen nazio erakundea denean, lehentasunatzat izan behar duela, ukazio politikoa gainditzeko ariketa praktikoa egitea, ez? Alde batetik, buru jabetzaren aldeko diskurtso propio bat eraiki behar dugu udalbiltza osatzen dugun denon artean, nazionala, eta beste aldetik ere nazio identitatearen adierazleak direnak aztertzea eta babestea eta sustatzea baita ere, ez? Adibide molduan ulertzeko zer esan nahi dugun honekin, gure simboloak direnak alde batetik, baita kirol ordezkaritzak, adibidez dominio informatiboak ere baditugu, eta bestelako tresnak ukatu egiten zaizkigunak gure identitatea garatzen usten ezaigunean, eta udalbiltzak horiek babesten eta bultzatzen lagundu beharko luke. Bestetik, eta azkenengoa, nazioartea daukagu hor, nazioarte izenez izendatu dugu azken lehentasunen artean azken blokea. Horretan, 5 printzipioetako azkena, Euskal Herria munduan aurkeztea edo munduan zabaltzea denez, udalbiltzak ere horretan lagundu behar du, lehenik eta behin, diasporarekin lan eginez, badauka lan franko eginda eta gehiago egin behar du, adibidez, errolda eguneratuz, eta horretan ere lehentasun bezala definitzen da, baina baita ere oso gauza importantea dana, eta agian ahaztuago izaten duguna, Euskal Herrira etortzen diren lagunekin, bai tarte labur baterako, adibidez gure herriaren edertasuna ezagutzeko, zein tarte luzean, hemen euren bizitza garatzeko etortzen direnak, etorkinen kasuan, beraiekin lan egin, beraiek ere sentitu dezaten ona datozenean Euskal Herrira datozela, eta ulertu ikustarazteko Euskal Herria zer den. Eta azkenik, udalbiltzaren lana munduan zabaldu. Hau da, lehen Euskal Herriko lehen erekunde nazionala denean eta bakarra, munduan badaude honekin parekideak diren beste hainbat erakunde, eta horien arteko elkarlana egon behar du. Badakit asimilatzeko zaila dela hemen esaten gaudena gauza asko direla, baina noski hemen lehentasunak aurkeztu ditugu, hau ekintza plana, hau errealitate bihurtzeko lehentasun hauek eta gobernu plan hau udalbiltzaren nazio gobernuaren esku utziko genuke, eta hemen gaur hau berresten bada, beraiek eukiko lukete hau errealitate bihurtzeko ardura. Baina gainera ere, badakitagian orain tarte bat zabalduko dugu alderetarako, asimilatzeko zaila bada ere, eta agian orain ezaizkigu alderak burura etortzen, datozen egunetan, datozen asteetan, aukera egongo da, bide ezberdin zabalduko ditugu, lehentasun hauei eta nazio gobernu planan oneri ekarpenak
ekarpenak egiteko. Besterik ez, eskerrik asko. Bueno, eta lehenago esan dugun bezala, orain ere hitza emango zaizue hautetsiei, lehentasunen inguruko gogoetaren bat edo galderaren bat baldin badago erantzuteko. Bi aukera daude, edo dena garbiegi ekarri dugu, edo esan duen bezala, zaila da dena asimilatzea. Galderarik ez badago, segituko dugu aurrera. Batzarraren lehenengo parteko momentu berria iristen da orain. Hau da, lehentasunen proposamena bozkatuko dugu. Beraz, horretarako karpetan banatu zaizue udalbiltza jartzen duen txartel hau. Teknologia berriak baliatu ditugu hau dena egiteko, baina iruditu zaigu zuzenena eta faiatzen ez duena bozketarako betiko papera erabiltza dela eta horregatik egingo dugu. Orduan, baiezkoa, ezezkoa, zein abstentzioa bozkatzeko paper bera erabiliko dugu. Hau da, aldekoa altxatuko du, kontrakoa eta abstentzioak ere altxatu egin beharko du. Orduan, bozketa egitera pasako gea eta gero tartetxoa beharko dugu kontaketa egiteko, bale? Orduan, gaur maitik talde sustatzaileak proposatzen duen lehentasun zerrenda onartzen da aldeko botuak. Getxi, kontaketa gero esango dizu nola egingo dugu. Kontrako botuak. Abstentzioa. Hemen bilduta gaudenak hau batez 573 hautetsi gaude eta 573 hautetsi horiek lehentasunei baiezkoa eman diezue, beraz lehentasunen proposamena onartuta geratzen da. Ondoren, eta dana hitza eta seriotasuna izan behar ez duenez, arteetako leku batean gaude eta ekitaliarekin jarraitzeko artea ekarriko dugu holtzara. Arantxa Irazusta eta Joserra Senperenak Benito Lertxundiren Oiama Euskal Herria. Dakarki dute.
Batzarrarekin jarraitzeko bigarren gaiari buruz, funtzionamenduari buruz hitz egingo dugu orain, eta gai hori azaltzeko Maite Iturre Baztango Zinegotziak Udalbiltzaren talde sustatzaileak prestatutako funtzionamendu eredua eta barne araudia azalduko dizkigu. Hau ere, proposamena izango da. Egunon, Udalbiltza Euskal Herriko udal eta udal hautetxeen biltzarra gure herri izatea aldarrikatzeko eta nazio eraikuntza prozesua laguntzeko sortu zen. Euskal Herriko udal hautetxeontzat erreferentzi politiko eta instituzional garrantzitsua da. Eta horregatik, udaletxeko gure eguneroko lanean, udalbiltzak hartutako erabakiak funtsezko ardatzak izanen dira. Bertatik sortutako erabakiak eta gomendioak gauzatzen saiatuko gara. Konpromiso honen baitan, bertze erakunde eta gizarte eragileekin elkarlana bultzatuko da. Etengabeko harreman hori izanen da udalbiltzaren jardueraren ezaugarri nagusietako bat. Udalbiltzak era egoki eta ordenatuan lan egiteko barne araudiak eta erregelamenduak izanen ditu. Karpetan duzuen barne araudia da hain zuzen ere udalbiltzaren funtzionamendua arautuko duena. Onarpena ematen bazaio gaur, behin-behinekoa izanen da. Eta hautetxiok hilabete bateko epea izanen duzue alegazioak eta ekarpenak egiteko. Alegazio eta ekarpen guztiak komunikazioa abildua udalbiltza.info helbide elektronikora zuzendu behar izanen dira. Gaur beraz, aurkezten dizuegun barne araudiak azalduko dizuegu. 9 atal ditu honek. Lehenengo atalean, udalbiltzaren izaera eta oinarrizko ezaugarriak osaketa eta funtzionamendua aurre ikusten dira. Udalbiltza, printzipio demokratikoetan oinarritzen den Euskal Herriko nazio instituzioa da. Sufragio zuzen bidez, 7 herrialdeetan hautatutako udal hautetxiek eta bertzelako toki entitateetako hautetxi zein erakundeen ordezkariek parte hartzeko eskubidea dute. Udalbiltzaren helburua Euskal Herriaren nazio eraikuntzan eragile izatea da. Bigarren atala hizkuntzari dagokio. Udalbiltzak euskararekiko daukan atxikimendu praktikoa erabatekoa da. Hirugarren atalean udalbiltzaren eginkizunak zerrendatu egiten dira. Eginkizunok honako hauek dira. Euskal Herriaren ordezkaritza politiko eta instituzionala egituratzea. Euskal Herria nazioa dela aldarrikatzea. Euskal Herriaren nazio eraikuntza bultzatzea prozesu dinamiko eta demokratiko gisa ulerturik. Toki erakundeen beharren aurrean eta nazio eraikuntza oinarri hartuz, zerbitzuak hobetze aldera lan egitea. Euskal Herriko toki erakunden garapena sustatzea, udalerrien arteko harremanak bultzatzea eta Euskal Herrian nazio berezkoa eta ezberdindua den heinean nazioartean aritzea. Eginkizun hauek bete ahal izateko udalbiltzak tresna ezberdinak izanen ditu. Ahalmen arautzailea, baliabide administratibo zein instituzionalak sortzeko ahalmena, jardute egitura eta ordezkaritza, aurrekontuak, giza baliabideak eta abar. Laugarren atalean eskubideak eta betebeharrak jasotzen dira. Izan ere, udalbiltzako kideok eskubideak eta betebeharrak izanen ditugu. Bertze erakunde edo elkarteetan dauden baldintzak eta neurriak ageri dira bertan. Parte hartzea, konpromisoa, implikazioa eta erabakiak betetzea azpimarratuz. Halaber, kide izaera eskuratzeko edo galdetzeko baldintzak ere jasotzen dira. Bosgarren atalean, udalbiltzaren erabakiguneak xedatzen dira. 3 erabakigune nagusi aurreikusten dira. Batzar orokorra, nazio gobernua eta lehendakaria. Organo gorena batzar orokorra izanen da, kide guztiek osatzen dutena. Alegia, gaur hemen bildu dena. Horretan hartuko dira erabaki nagusiak. Gutxienez, urtean behin eginen da. Ez ohiko batzar orokorra egiteko aukera ere izanen da. Mahai tekniko bat egonen da eta erabakiak hartzeko nahikoa izanen da gehiengo soila. Udalbiltzaren nazio gobernua udalbiltzaren organo betearazlea da. Plangintzak eta kudeaketa txostenak egitea ere badagokio.
Batzar orokorrak bere kideen artean hautatuko ditu gobernukideak. Nazio gobernuaren osaketan, oreka eta aniztasuna aintzat hartuko dira. Udalbiltzaren lehendakaria erakundeko kide diren alkateetako bat izanen da. Udalbiltzaren ordezkari nagusia izanen da lehendakaria. Erabakigune hauetaz gain, udalbiltzaren barne araudian arloetako komisioak, komisio iraunkorra barne, eta eragile sozialekin osatutako aholku organoak ere aurreikusten dira. Seigarren atalean jasotzen denez, idazkaritza teknikoa izanen da. Gutxienez, idazkariak eta kontu hartzaileak osatuko dute. Haien egitekoa erakundearen lan tekniko administratiboa kudeatzea izanen da. Zazpigarren atalean mozio arauak jasotzen dira. Udalbiltzak bere ahalmen eragilea mozio arauen bidez gauzatuko du. Mozio arauak nazio gobernuak proposa ditzake baita batzar orokorreko kideek ere. Herritarrek ere proposa ditzakete, baldintza batzuk betez. 8. atalean ezartzen da udalbiltzak urtero aurrekontuak izanen dituela. Urte bukaera baino lehen, batzar orokorrak aurrekontua eta bere oinarriak onartu behar ditu. Azkenik, 9. atalaren arabera, erakundeak agerkari ofiziala izanen du. Hartutako erabaki guztien berri emateko eta publiko egiteko. Udalen iragarki taulan kopia bat jarriko da beti. Azaldutako barne araudi hau da gaur bozkatzeko proposatzen dizueguna. Esker mila honitz. Bueno, eta lehen esan bezala, funtzionamenduari buruzko proposan ere bozkatu egingo dugu, lehengo modu berean, aldeko bozka aldeko altxatu, kontrakoa kontra, eta abstentzioa baita ere altxatu. Bai, barkatu, lehenengo ja hemen korrika eta presaka bagoaz, nahiko denborarekin aurreratu du, baina noski hitza emango zaizue aipatutako barne araudiaren inguruan gutxienez ekarpen horiek jasotzeko. Bueno, orai bain, araudia garbi badago, bozketara pasatuko gea. Araudiaren aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioa. Bueno, bozkak eta honen emaitza, 572 bozka alde, kontrako bozkarik ez, eta abstentzio bakar bat. Beraz, funtzionamenduari buruzko proposamena ere onartua geratzen da behin-behinekoz. Musika artea da, eta dantza ere bai, eta orain dantza ekitaldi bat izango dugu holtzan.
Eta udalbiltzaren berrantolaketa batzar honetako 3. puntua zuzendaritzaren hautaketa izango da. Udalbiltzaren zuzendaritzaren proposamena ere osatu du talde sustatzaileak eta horren berri emateko Daniel Orzomendi zurako auzapezak emango dizkigu batzar honetan. Agur deneri, talde sustatzailearen izenean, udalbiltzako zuzendaritzaren osaketaren proposamena eginen dut. Zerrenda osatzeko kontuan hartu ditugu eskualeriko zatiketa administratiboa, 7 herrialdeak, aniztasun politikoa eta generoa. Horeka bat bilatu dugu. Jakina hizkuntza ere, euskara, aintzat hartu dugu. Gure proposamenaren arabera, 19 lagunek osatuko dute zuzendaritza. Eta hain zuzen, hemendik aintzina, nazio gobernoa deituko diogu. Hauxe da proposamena. Udalbiltzako lehendakaria, Mertxe Aispurua Usurbilko alkatea. Lehendakari ordeak, Maite Iturre Baztangoko zinegotzia. Iratxe López de Aberasturi Gasteizeko zinegotzia. Daniel Orzomendi Izurako auzapeza. Ondotik, gobernukideak. Arabatik, Maider Garcia de Bikuña, Aguraingo alkatea. Elizabeth Zubizarreta Dulantziko zinegotzia. Nestor Fernandez Treviñuko zinegotzia. Bizkaitik, Maitane Nerekan, Getxoko zinegotzia. Meritxel Elgezaban, Galdakoako zinegotzia. Idure Bediguren Bermeoko alkatea. Gipuzkoatik Igor Eguren Ordiziako alkatea. Joke Ukizu Soraruzeko zinegotzia.
Asier Murrika Arameko alkatea. Ipar Euskal Herritik, Iker Elizalde Endaiako hautetxea. Nicolas Blain Makeako hautetxea. Ruben Gomez Liginagako auzapeza. Aritz Nafarroak Garaitik, Aritz Romeo Iruñeko zinegotzia. Oier Aizmendi Leitzako alkatea. Ur Alguero Arexoko alkatea. Eta lehenago bezala, bozketara pasako geha. Zuzendaritza proposamena onartzeko aldeko bozkak. Kontrakoak, eskatuko ditugu orain. Kontrako bozkak. Eta abstentzioa. Beraz, aldeko bozkak 554, ezezkorik ez eta abstentziorik ere ez. Beraz, zuzendaritzari buruzko proposamena ere onartua geratzen da. Gogoan izan, gaur bozkatu ditugun 3 atal nagusiok behin-behineko onarpena jasotzen dutela batzar honetan. Datozen asteetan zehaztuko dugu epea, baina zabalik izango da ekarpenetarako tartea eta hausnarketa egingo dugu hurrengo batzarrean onartutzat emango ditugun edo onartzera eramango ditugun edo bitarteko tarte batean onartutzat emango dire. Beraz, jakin, epe hori ere zabalik izango dela gehiago hausnartu eta ekarpenak egiteko. Eskerrik asko. Mila behatziehun latanoita emetzetik dugu udalbiltza. Nazio eraikitzeko tresna. Beste aro bat hasten dugu gaur. Eta aintzineko aroko arduradunak gogoan ditugu. Bistanda noski. Aitortzen dugu haien lana. Igo daitezela, Loren Arkotxa, eta Jesus Bari Agire Zabala.
Beaz, Loren Arkotxa Udalbiltzako lehendakari ohia eta Jesus Mari Agirre Zabala Udalbiltza Udabildeko lehendakari ordea. Ordean, utziko diot, Udalbiltzako lehendakari berriaren txanda, orain, utziko dakot, hitza. Programatik kanpo dago hau. Ez nauken asmorik eta antolakuntzak ere zeuken asmorik nik ez egiteko. Baina hau ikusita, sentimendu asko etortzen dut burura, eta baita ere, gure kide izan direnak eta direnak hemen ez daudenak. Xavier eta Itxaso. Eta gaur, Udalbiltzaren lehendakariak hartu daben makilak, hortaz zer ikusi asko dauka. Makila hortan barruan dagoz kezkak, itxaropenak eta maitasun asko. Ez da makila klasiko bat, ez da makila bat denda batera joan eta erosten dena. Sentimentu askogaz egindako makila bat da, eta sentimentu oso eta maitasunez eta lanerako gogo askoaz dagoen energiz betetako makila bat da. Eta hori da Udalbiltza. Hori izan da, eta hori izango da. Udalbiltzak gaur ikusitako egitasmoa ikusita, benetan norabidea argia dauka. Lehen izan zuen bezala, orain 14 urte geroago ere, Udalbiltzak bere bidea argi dauka eta badakizeta batu den. Ongi etorri berriro Udalbiltza eta gora! Eguerdion guztioi eta era berean eskerrak. Eskerrak Udalbiltzako batzarreko hautetsi denoi, erakunde nazional honetako lehendakari hautatu nauzuelako. Niretzat, esan beharra daukat, ohore handia da Udalbiltzako lehendakari izatea. Sortu den lantalde berri honen partaide izatea ohorea den bezala. Badakidalako, aurrean dugun erronkari heltzeko lantaldeko eginkizuna ezinbestekoa dela. Euskal Herrian, historikoki, udalek eta hautetsiek uztartu izan dute bere lana nazio eraikuntzan. Ez gara gu aurrenak, ez da gutxiaik ere. Izen batzu gogoratzearren, Fortunato Agirre aipatuko dut. 1991an Lizarran Hego Euskal Herriko udalen biltzarra eratu zuen alkatea. Edo Jose Luis Elkoro, 1976an Bergarako alkate mugimenduaren arduradun eta arima nagusienetakoa. Eta soka honetan, 1989an Udalbiltza sortu zutenak ere aipatu behar jakina. Tartean, Jon Jauregi eta Loren Arkotxa, garai desberdinetan instituzioen lehendakari izandakoak eta makila momentu honetan pasadigatenak. Udalbiltza, Euskal Herriko udal eta udal hautetsien biltzarra, Euskal Herria munduko errealitatean kokatzen duen lehen erakunde nazionala da. Sorreratik hona metatutako lanetik ikasiz, bagoaz aurrera pausoak ematen 2012an hasitako berrera ikitze prozesuan. Ez dugu ezer berririk asmatu. 7 lurraldetako Euskal Herrian, 685 Euskal udalerrietan bizi diren 3 milioi biztanleentzako lan egiteko helburuz,
Instituzio nazional honen lanari jarraipena eman nahi diogu. Jarraipena eman eta indartu. Egitasmo horretan munduan barreiatuta diren euskal herritarrak eta euskal jatorriko lagunak ere kontuan hartuko ditugu. Guztio baigara beharrezkoak, han eta hemen. Udalak biltzen dituen beste erakunde batzuk ere badira gure herrian. Badira bestelako instituzioak ere. Baina udalbiltzak beste berezitasun batzuk dauzka. Inposatutako zatiketa politiko instituzionalak Euskal Herri sendo eta kohesionatu baterako politikak garatzea oztopatzen du. Horri aurre egiteko tresna da udalbiltza. Sozialki eta ekonomikoki kohesionatutako herria eraikitzeko instituzioa. Eta beti, udalbiltza sortu zeneko 5 printzipioak aintzat hartuta arituko gara lanean. Erakunde hau berriro martxan jarri dugun batzar honetan 5 irizpide horiek gogoratzea merezi du. Lehenengoa, hasierakoa, oinarrizkoa, Euskal Herria nazioa dela aldarrikatzea. Bigarrenik, Euskal Herriaren egiturak eta politikoa eraikitzen lagundu, lurraldetasuna aintzat hartuz. Hirugarrena, nazio eraikuntza bultzatu. Laugarrena, herrialde guztietako udalerrien arteko harremanak eraikitzen lagundu hainbat alorretan. Eta azkenik, nazioartean Euskal Herria nazio berezko eta desberdindua dela adierazi. Hauek dira 5 printzipioak, baina 5 printzipio horiekin batera, Euskal Herriko udalerriak eta horiei bizirik eusten dieten emakume gizonak dira udalbiltzaren sustraia. Herrietatik eraikitako herria aldarrikatzen dugu, eta haietan lan egiten duten eta Euskal Herria aintzat hartzen duten hautetsiak dira gure erreferente nagusia. Erakunde parte hartzailea, irekia eta gardena izateko konpromisoa hartu dugu hemen eta orain. Parte hartzea sustatuko dugu beraz. Euskal Herriko hiri, herri zein auzoen izaerak, pluralak bezain aberatsak direlako, eta horregatik funtsezkoa da guztion ekarpen eta iritzia kontuan izatea. Irekia esan dugu. Etengabe aztendoan erakunde nahi dugulako izango da irekia. Eta horregatik, ateak beti egongo dira zabalik. Euskal Herriaren etorkizunean lan egin nahi duten ororentzat. Eta gardena izango da. Izan ere, udalbiltzaren diru iturri eta baliabideak publikoak direnez, gardentasun osoz lan egiteko bete beharra dugu. Behin eta berriro esan dugun bezala, udal eta udal hautetxien biltzarra da udalbiltza. Baina nazio eraikuntzan ez gara ari gu bakarrik. Eragile asko eta askotarikoak dabiltza zerekin berean. Bakoitza bere esparruan eta haiekin lankidetzan aritu nahi dugu. Azken finean, ez dugu nazio eraikuntza hainbat arlotan diharduten emakume gizonen lanetikat ulertzen. Edozein esparrutan indartu beharreko neurri eta garatu beharreko politiketan, arloetako eragileekin elkarlanean aritzeko konpromisoa daukagu. Ziur gaude horrek aberastuko dituela udalbiltzaren proiektu eta plangintzak. Apaltasunez arituko gara, besteekin lankidetzan. Goitik beherako jarduera politikoan baino gehiago, betik gora eta elkarrekin egindako lanean sinisten dugulako. Hautetsi bakoitzak norberaren herriaren alde egunero lan egiten duen bezala, Euskal Herriaren alde ere lan egin behar dugu, era koordinatu batean, geuk eta geuk besteekin ere. Gaurko batzarrean onartu berri ditugun udalbiltzaren lehentasunak entzun ditugu. Lurralde garapena eta kohesio sozioekonomikoa sustatzea, Euskal Herriaren nazio egituratzea laguntzea, herrien arteko saretzea bultzatzea, naziotasuna ereitea eta nazioarteko lana egitea. Ez dira ez nola nahiko lan ildoak hauek. Bada, mamia. Arloka proiektuak sortzen eta garatzen joango gara, pixkanaka, baina beti nazio eraikuntzan pauso eraginkorrak emateko asmoarekin. Nazioa egiten joateko tresna praktikoa izango baita, udalbiltza. Herri bezala hausnartu, eztabaidatu eta jardutea ezinbestekoa dugu herri gisa ditugun arazoei herri gisa konponbidea emateko. Horregatik,
udalbiltza berriro abian jarri dugun egun honetan, dei bat eginez bukatu nahi nuke tarte hau. Euskal Herriko erakunde, eragile, hautetsi eta herritarrei eraikuntzan, nazio eraikuntzan inplika daitezen gonbitea egiten diet. Nik, udalbiltzako lehendakari bezala, horretarako konpromisoa hartu du gaur, zuen aurrean. Merezi du, behar dugu eta. Eskerrik asko berriro guztioi eta eutsi. Eskerrik asko Arantxa eta Joserra. Eskerrik asko talde sustatzaileko bidelagunei, politia izan da eta politiagoa izango da segurazki. Eskerrik asko zuzendaritzari hartu duen konpromisoagatik. Eskerrik asko Mertxeri, bide honetan laguntzeko agertu duen prestutasunagatik. Eskerrik asko Loren eta Jesusmariri iragana, oraina eta etorkizuna uztartzeagatik. Eta eskerrik asko batez ere hautetsi hoi. Hemen gauden hoi eta egongo garen hoi. Ze gaur asko gaude, baina askoz gehiago izango gea. Hemen asmoak bakarrik azaldu ditugu eta asmoiek gauzatzeko lan egin behar da. Gure esku dago, animo eta horrela.